gara, animaliak gure interesetarako erabiltzea lujuzkoa dela aldarrikatzeko. Marrazoek, itxasaldiek, olagarroek eta beste itxas animalia guztiek ere, aski eta erasotuak izan gabe bizi nahi dute. Guk bezala. Lujuzkoa da, gizakiok urezko kaioletan animaliak sartu eta bizitza guztia, bertxibotasunean erratera behartzen. Ez dira gure jostaiua, ez dira erakusketa horien, eta ez dira gauzak. Normalakoak dira, hau da, Donostiak jarraitzen duen hiri eredua. Turistak erakartzeko, beste espezietako animaliak zapaltzea. Itxaso osoa bizitzen duen norbaitek, ez lukeelako, zeren bizi behar. Espezismoa eta sistema inforko honek, sortzen dituen zonarkuntza guztien aurka, egin eta zutiteko. Bizitza da handiena!